Ongi etorri Euskararen Zarmaren bigarren jardunaldi honetan. Egun guztioi, eta espero dut gaur egun polit bat egitzen Euskararen Xarma, Euskarak dituen altxorrak arakatzen eta ea gure bonbilak pizten zaizkigun. Eta, hasteko, gure adiskide Felix Zuriaga jauna elkarrizketatuko dut. Felix nire uste apalean gizon handi bat da, hizkuntzalaritza munduan aditua. Eta asmoa da gaurkoan bere teoria magitzea. Felixek hizkuntzari buruzko teoria bat dauka. Teoria bat esaten dut, baina nik uste teoria dala. Hori, bakarra. Orain arteko guztia kontu xerebreak besterik ez dira izan. Eta Felixek egiten du planteamendu bat oso zentzuzkoa nire ustean. Hizkuntza nola hasi zen eta nola hasiera horretatik nola etorri den bilakatzen. Horretarako Felix jartzen da aintzinako lehen gizaki haien larrutan eta handik eta beste autore batzuen iriziak jasotzen ditu eta bere teoria eraikitzen. Felixek hizkuntza ikusten du halako zuhaitz bat bezala. Zuhaitzak adarrak, arramak ditu gorantzak eta sustraiak, erroak, zainak ditu berantzak. Gorantza eta goian daude jainko zerutiarrak. Inu, zerua, utu, eguzkia, erra, eguzkiaren espazioa, eta ilu, lurra. Eta sustraiak. Eta sustraietan daude geure jainkoak, geure baitakoak, geure barrenak. Horiek dira baita, gaia, eta gizakiaren santutasuna, arraso. Zuhaitza, adarrak, arramak. Eta sustraia. Bai? Eta erdian gaude gu. No eta to. Gizona eta emakumea. No eta to. Gizona eta emakumea gorantza begira, baino oinak lurrean sustraietan jarrita. Bai? Bueno, hasteko, asmoa zen hemen halako musikako pieza bat jartzea, denok daukagu gure buruan musika pieza gogokoena. Eta gero, ikustea, gure munduak erakusten dizkigun koloreak. Erromako zuria edo ostadarra edo denok ikusi dugu, naturak egiten digun opari bat da. Naturan gure bazterrak ikusten ditugu, kolore desberdinez osatuak, eta hainbat gizakik ere bere artelanak egiten dituzte koloreak oinarri hartuta margolari. Eta hortik abiatuta dikoa pixka bat nire lehenengo galdera.
Eta oinarrituko naiz bere liburuetan Felixek aipatzen dituen hainbat adituren esaeretatik. Horietako bat, Sapir, bere garaiko hizkuntzalari eta antropologo handi bat izana, Ipar Ameriketako aintzinako hizkuntzak aztertu zituen, bereziki kultura eta hizkuntzarekin arteko harremanak arduratuta zegoen. Eta giza hizkuntza, gizakiak eraiki duen artelanik handiena omen da, dio Sapirrek. Nola ulertu behar dugu? Felix. Artelana. Benetan arte fina da. Gainera zango nuke emakumean eskuetatik urtetauen artelana. Ez eskuetatik bakarrik begietatik, zentzunetik urte dauena. Nire umeari ideien barri emoteko. Zinetek bizi umetegia izketarek ezekiela. La komunikazio pobrea zan, Alemaniako zurrumurruan. Orduan betatu bat bere ahozko baloreekin, forma bereziak, hitz bereziak, hots bereziak, eta horre konektatu izaniko imaginagaz, imagen, simboloagaz. Orduan egiten dau lotura handi bat, hitza eta imagina. Eta hor imagen hori izadi osoa da. Eta izadi idekia, baino liburu ederragotik ez dago. Hau, eguzki eguna balitz, zerua urdin kolore bat. Itxasuaren kolorekaz bateratzu datorrena. Ni txikitak idekian hori. Zerua ardi, itxasua ardi. Zerua ilun, itxasua ilunako. Eta lotura hori, zerua amaren gonara. Euren imaginezioa. Eta ura zale, ama. Eta ura simbolo bera da. Eta arketipo bera. Eta bizigarria da. Eta doan, izakian doan egoten jakuna. Baina agregarriro. Mendipuntatek ibarreraino prestatzen dau iturria eta aukera edateko. Nori bere semea da egin. Ez da gero hori asko, baina uraren magia, zorakia. Eta urbarik, ito. Ez doko bizitzen, bizimoturik. Arketipo bat, ama. Ama, utxa da. Urruxa da, Eta hori bizia. Hori bakarrik matxismoak ukatu lehik. Egia esan duzunak, bere ostetik, edo bere jarraian da bilena, urtu da, eguzkia. Gorra egoten dau, mozu egotera legez, bera jaizten da, egunerako bidea egiten da, baina amari eta amaren inguru. Ura berotu. Ura astindu egiten dau, anubi nube bitartez, trubo bitartez, eta ura banatzen daki. Ura banatzailera. Otu. Eta hizkuntza osoa eta fragagarri ura banatzeko tusiunez, kalidadez bihurtzen da ura banatzen. Non, espazio guzti hortan, hori da eguratza, argazka, beste elementu bat beharrezko duguna, ura, beroa, argazka. Horrek barik gu inbertagoz. Guzti
guzti hori gertatzen da lurraren baradisua, baratzea. Lurraren baratzea. Hori da, laugarren arketikoa. Baina lurra ez da goizaren antzekoa. Hor sumerioarrak dudan jartzen ere, ea eiteken jankoikoa irten zan elementua. Eta lurra, ez baina lurreko frutuak ez geratzen dira negua. Batez be, gure paragiotan. Eta alanda be, bere frutua be, guretzat bizigarriak eta ezinbesteko dira. Hori, goiko elementuak lurraren behar izanean dagoz. Hobeto esan, lurra dago goiko elementuen behar izanean. Ura behar dugu, beroa behar dugu, airea behar dugu, eta frutua, hartzoren solo bat, frutua emongo da. Aziona badau, aziona emongo da. Horrez gainera, gizakiak ze erantzun dauka arketipo hori begira. Eta gu sentitzen gara mundu horren partekide. Baina beste neurri baten. Goikoak dagoz, goitik gure begira argi horrek bezala. Guzi, argi horrek bezala. Hor dago eguzkiaren argia. Zuaren berotasuna ostera gu arte hauren bidez ekarri dugu, bada urdu zu da, eta neguan berogarri emoten dauzku. Horra, harrigarria da, etxen buruan bekozua foko egin da. Harrigarria da. Baina nuan, zatera, gure aitatu gauzen, barneko arketikoa. Gu arekin izkutatzeko, duke presentatu behar gendun imagenen bat. Gu nor gara, arekin hitz egiteko. Dugu, gure psikologia estudiatzen dugu, psikologia hori dia Egiptoan ikasita dago, ikusita dago. Han agertzen dira psikologia horrek diarra dierazteko, izen honekin, euskararen izen berberarekin, baita adierazteko, Egiptoan agertzen dira. Eta, legez, Egiptoan, arnasa adierazteko. Behintzat, azkeneko haintza, edo faraoia deuken haintza, baina gero demokratitu zan, haintza legez adierazteko. Oda, horrek adierazten dago, bai egola, goian, horrein esaten danez, gure aparato txikia badoke goian, koberturarik ez da, bada, kobertura dago, gure beko arketikoak, gure diarrak, gure baita, eta konpoketa hori, gure arnazak, zantutasun, edo alkarte baten ituna bezala, badaukara koberturari, eta orduan hasten da alkarrizketa dialogoa. Arketikoa munduan, zazpi dira, artea da, zazpi koloreekin marrazkiak egitea. Marrazki danak egiten dira. Eta zazpi dira notak, musika, bere artekoa dauka ez, jakina, hitzak, zazpi konsonantia bere alofonoak dauka ez, horniduteko, eta zehazteko, horrela sortu hizkuntza dara, eta sapionak ez da debantzen sortu zure hori, eta sakondu, eta beretan arterik bikainera da. Eta musika oso matematikoa da. Arte asko eskatzen dau, matematikoa, goitikera, Bach zarea da,
Eta piktoria. Imagina emotia. Baiti nire liburuak azkena batez ere koloretan dagoz. Karuagoa dira, baina pedagogia bizkatzen da, emon kolore pizka bat. Eta ideak hitzak ez badauke imaginari, ez badauke simbolorik, simbolo bat materiala. Eta horrek garoaz arketipo da. Hasierako zituan da. Ura, zua, airea, lurra. Nire giharrak, nire baita, nire baiestaketa. Eta adostasuna, daren adostasuna, azkenean. Uste dute, horrela ikusita, lehenetan, arterik bekainena da hizkuntza. Eta bakarrik, amaren ardurak, amaren eraginak etxe onduan, ez dut ukatzen behin gizonezkoa, bada amak, ez da ukatzen gizonezkoa. Beti bere izenetan dio, ama aita, jozen da, mat, antu, esaterako, ama, antu, eta horrela. Eta hori da izkerak esaten da bena, maita, maite, amaite. Beraz, Egiptogaz, Sumeriotagaz, Mediterraneo inguruko herri guztiekin daukagu hartu emana, ama eskola horrela. Hemen ikusten da, irudi honetan, egiptiarrek nola ikusten zuten mundu hori. Bai? Hemen daukagu ama. Nut deritxo, baina gauza bera da, arketipo berbera dira. Bai. Eta bere azpian dago gizakia. Eta amak ematen dio behar duen guztia. Eta bere inguruan dabil, ra. Bere inguruan dabil. Hirugarren persona. No ama da, to gizona da, erra da, euren semea. Erena. On, duen, Eren. era. Zergatik ez dira bat bi hiru, da horrek beste historia bat. Zeran, ekon da, harraparien bizita eukiko dut. Eta harraparien etxe inguru ez datorkuz, baina asmoa badauke. Bueno, hau horrela, analogiari helduko diot. Analogia kontzeptu giren edo gehiagoren arteko zerikusia edo alderaketa dugu. Eta analogiaz semeari aitaren izena, alabari amaren izena jartzen zaio. Izenari antzekotasun fisikoaren osagarri izateko asmoz, nunbait. Gure inguruan natura eta fenomeno guztiak ditugu eta horko elementuak antzinako gizakiak eman zien izenak, analogiaz ere, dagozkien jainkoen izenetikoak omen dira. Nola ulertu behar dugu hori? Analogia. Han, zelula, Goien. Logos, hitza. Zerbitza grekoak horrela analizatzen dabe analogos. Goikoaren estilua da lekoarena. Hori, bai. Bada, analogia ipinte gaitu goikoak den relazioa. Hitzaren sorkera. Eta analogia izan da antxinako gramatika zaharrean dio. Lehenko partea analogia hartzen da. La analogía en parte de la
gramatika, ezta? Analogia, jatzen eban, hitzaren sorrera erakusten dauzko analogiak. Baina gramatiko garriak, arraparien poetikona, arrapariak dira, filosofo, racionalistak, esklusivistak edo izartasuna murriztu egiten da benak, murriztu. Esate baterako, izakia dena sexua da, ez dago beste balorerik izakiagan. Edota izakia normera da, ez dago beste inole pentsu da. Guzti hori analogia estortu bat da erentzat, hagetik baztertu egindabe analogia grabatik. Grabatik ez da analogiak gurea horrein. Bata, ondino, teorizan teorren dentean dago. Universitatea dira. Universitatean analogia, posta dagoela. Analogia, ardura jenteio, fonetika. Zeran hotza, zer dino, zarata. Baina ez da relazionatzen. Analogia lotu egiten gaitu. Fonologia hitz hutzak dira. Eta bera, significante, significable. Eta ez da familia egiten. Analogia, ez da familia egiten. Familiatik urteri badako. Eta goiak eta behar batu egiten. Beraz, analogia da. Ezinbesteko teologia bat da. Teologiarik horrena. Beraz, analogia bultzatu dira da. Teologia salbatzeko. Teologia be, desarreglatuta daukagu, non, Kristina berezan, teologia gatzo bat denetek gaboz. Trinidade bat dauka, aita, semia Espiritu Santua. Eta aita eta semia, eta amanon dago. Ukatu egiten dago. Beraz, blasfemoraino da. Dutatu bagatzu, edo todumen azalpena, energia utza da. Radikalismoa da horretan, erezak sufritzen dauen, ondino sufritzen dauen energiarik handiera. Erezak, Kristina deritxo erezak. Dara, segatik, racionalistak oso tentatzaileak izan dira. Kristo berare tentatu zuten. Boterea, fizikoa, dirua eta magia iden gezurra. Magia, dirua, boterea, horren bente jauzi da izan. Eta horren bente jauziko ez da amazeterik ez dago. Danak erori egizke tentarri horretan. Eta balori horrekin saldu. Zer saldu? Espiritua. Zer saldu? Analogiak. Hau da, beste familiareko zentu bat. Ez dakit daiko erantzun dutzu bat, hori buruz. Baina analogia barriztu eta analogia ekarri behar dugu. Teologiaren no. Amatarra da. Amatar eskola da. Bueno, beste egile bat ekarriko dut, Max Müller, ere bere garaiko hizkuntzalari handi bat izan zen, indologoa, mitologoa, orientalista. Mitologia erkatuaren sortzailea izan zen Max Müller. Bere hitzetan, erligion ikerketa izan dela herriek euren jainkoekin hitz egiteko erabili zituzten hizkuntza ezberdinen ikerketa. Hori da erligioen ikerketa, hizkuntzen ikerketa.
berriro. Bai, Nola ulertu behar dugu Max Mullerrek esaten diguna? bai, meselan, herriaren hizkuntza jaikoekin hizketakoa zela. Beraz, jaiko elementuekin konposatu zuen bere hitza. Harekin harren horretan eta gizarteko harren horretan. Beraz, fidagarria da hizkuntza. Gainerako elementu guztiek gainetik hizkuntza da fidagarriena, hizkuntza bilona, hizketak. Guk esate baterako figura asko daukaguz gure inoterietan. Figura, mozorruak, eta batzuk dituen inote, besteak inoteri, beste batzuk dituen mamarro, baina hitzak galdu dabe, kontenidua galdu dabe. Figura horrek kontenidua bilatu behar dugu. Zertan diren adierazteko. Bakoitzaren mezua argitzeko. Eta Muller, gure asko ezagutu eban Max Mullerren teoria hori. Baina dena ez da ausartzen etimologia lanean. Askoak ez da etimologia lanik egiten, ez da genondik urratu etimologia egiteko. Eta fama bitxi eukan orduan etimologia, unearetan. Eta aran dabe esaten da Mullerrek ondino, hizkuntzari jarraituz, kimikaren ziurtasuna egon daitigu hizkuntzak. Analizatu kimika eta emoten gauze kontenido daukan, ze balera dukazan kimikak. Kimikaren ziurtasuna egon dauzkuna dino mutikore, Max Mullerrek. Ez da ezagutua izan Espainia maila. Horrek ez dut interesik egoten, konparatista zen, erregimuaren konparatzea. Konparatzea egoten dozku ziurtasun bat. Besteak zer dinoe, eta gu zer dinogu, antzekoak gara. Gure mituak zer dinoe, eta gure mituak zer dinoe, antzekoak gara. Eta agetik mitua nintzo, hango mituak, hemenko mitua beba da. Zeratik, Antzina baten eukitzen duen mai zabalagua. Mediterraneo inguru izan da, Antzinako ama hizkuntzari zabalune handiago emoten zona. Beti Mediterraneo jainkozak bakarrik izan ziren sakrifikatuak Babilonian, Grezia eta Roma. Euren imperioaren favorita. Baina ama jainkoen lurdia terrenoa zen. Geu garen legez. Euskal Gorozen bazter horretan, jakin baztertut egitxiretu ez. Eta ez dira, Europatuak ez dira konturatu guk hemen daukaguna, txorra. Atxorra gitatu duzule, benetako atxorra hemen dago, hizkuntza maila. Eta atxorra hori gehien galdu dutenak da, hizkuntza murriztu da dena. Zer diot hizkuntza murriztu? Hizkuntza da ehun eta ondo taxutua, ahotzez eta itxuraz. Moztu da bera, hitzan moztuten da bera. Esaten arrazioen kontra dagona, era batera idatzi, beste batera irakurri edo oskatu. Frantziko hautserderak, frantzesa euskarentzat hautserdera da, hautserdera. Eta areago inglesaraz. Hizkuntza honek, linguistika egiteko, gehitxi barrio dabe. Ez dauke elementurik.
bere sustraien kontrako hotzak diralako. Eta bakarri mantendu daitekez dolarren bitartez, eta propagandaren bitartez. Ezkuntzuko ez dira gozera, goitik berako sustarrak eta hor dukaz. Ezagutu daiteko beraz, linguistika lanik ezin daiteke egin, Europa mailan eta ostaz handik gara, euskara mundutik urten barik. Edo, bere, antzeko beste hizkuntzen bidetik izan izan. Erantzun da.